Bai, listo, nik entzutot. Zeran Mikel, general bat ipintzeko? Zeuk abiso guztasunen lista. Vale. Belarretxe kontrol betxo, baina. Jotaile da besoluzioak eta geza emototza
Zubizarreta tekniku hau da horrengo da. Ingerra teknikuen undidoien jokua ez da erreza izango. Ni neuke ikustotu aten diferentzia txikizaz igual tekniki gehiago zala. Bueno, finalerdiak astera doaz, guk pilotak osea daukagu eta honena izango da paretik kendu eta protagonistei euren lekua ematera jaialdia astera doalako eta benetan irrikaz daudelako pilotari gazte hauek ikusteko. Hortxe ikusten ditugu, bi pilotariak gertu, epaiarekin batera, paseioa egiten, Gerriko Gorriz Eki Irribarria eta Gerriko Urdinez Beñate Zubizarreta, Aramarra eta Ataundarra, nor baino nor gehiago, bi anaiak profesionaletan eta bigarren partidan hariko den Ekigurenen anaia ere profesionaletan ari da, beraz gaurkoan, lau protagonistetatik iruk anaia profesionaletan dute Enrique eta horrek ere zerbait esan gurako du. Bai, hortik ikusten da, nokedak utzi betan hori zerrentzun be badekela, da jakiteko motiboa ez datozela bizok. Bueno, Leon Castilloa egin dute, sosketa egin dute eta txapak urdin erakutsi dugu horren bestez lehen sake egiteko aukera Beñate Zubizarretak izango du, hortxe da gustoko pilota aukeratzen. Ezaugarri ezberdinak dituzten bi pilotari dira, Irribarria eta Zubizarreta. Bai, nik pentot ezaugarri ezberdin eduk. Irribarria joteli hau eta resoluzio hauek eta pelotik gehiagetaten daena, da Zubizarreta asko tekniku hau. Da, ibiltzen dabe Zubizarreta asko nipentot hobeto biliko dala eta kasi guztetea eta Zubizarreten alde hundi barik, Bueno, hortxe, bi pilotariak 2005koak dira, horrek esan gura du, bata zenbesteak astetxoak direla eta oraindik ere bide luzea dutela egiteko. Lehen sakea, Beñate Zubizarretak neurketa astera doa, Olazar txapelketaren lehen finalerdia astera doa, Kaiolako finalerdia hortxe da. Beñat, sakea egiteko gertu, abai hartu, eta eskuinez, pilota eskerparetaren bila, eskerrez ondo errestuan Eki Irribarria, bolea sartuko da Zubizarreta indarrean, Ekik eskergantxoa zabaletik bildu egindu Zubizarretak, eskerrez emateko moduko pilota zuen horre Eki Irribarriak, baina ez du asmatu bat eta huts. Bai, horre peloti horrek ez ebizte duki, hori eramateko peloti izan da, ez dago azartu zuen da. Ez da beru. Akaso erasora pasatzeko aukera ikusiko zuen eta ematera joan da eta bueno, ez du gozatu eta bere alegina zuzenean txapapera bat eta huts lehen tantoa Beñate Zubizarretak egin du eta hortxe da, bigarren sakearen bila, Ataundarre gaztea. Dengoan kontuak atera zizkidaten, Ataundarra aipatu eta Ataunen pilotan ondo hariko direla esan eta gehienak Lazkaoko pilota eskolan aritzen dira eta bronka entzun behar izan nuen Enrique, beraz Lazkaoko pilota eskolan lanean ari diren ere, bezarka edar bat hemendik eta segi dezatela lanean. Bueno, hortxe da, bigarren... Hori bolan da, lanin badabiz de mutil asko dek eta, mutil asko dekenak lan asko enbidau eta normala hori. Bueno, bigarren tanto ere egin du, Eki Zubizarretak, Beñate Zubizarretak, kasu honetan eskuinez, bebetik jokatu du eta ezin eraman Irribarriak bi eta huts aurretik Ataundarra. Pilota eskuetan, Eki Irribarriak Zubizarretari eman dio, eta hau badoa, hirugarren sakearen bila. Aurkarian ondagoen begiratu, sakea egin aurretik, eta hortxe da, sakea indarrean egindako izan da, ezkerrez jaso Irribarriak, eskuinez sartuko da Zubizarreta, ezkerrez Irribarria, pilota luze jarriz, orain aukera erasora pasatzeko txokoan behartu du aurkaria, ezker gantxo egiteko aukera Irribarriak, ondo txokoan utzi, bikain defentsan
Ataundarra, orain erasora pasatzeko aukera izango du, Irribarriak eskerrez jaso, eskergantxoa bikaina, Beñate Zubizarretarena ondo jokatutako tantoa izan da, bien partetik Irribarriak ere behartu du bai Zubizarreta kasu honetan, baina honek ondo erantzun du defentsan eta gero aukera izan duenean, eskergantxu neurtu bati esker, tanto amaitza lortu du, 3-0. Bai, domina bukeitza Zubizarretak Irribarriak emonik eiza itxotza pelote, Zubizarreta ikuste dut hobeto. Edarto amaitu du, bigarren kuadroan aukerakoa zuen, baina bikain gurutzatu du, eta hortxe 3. tantoa, Beñate Zubizarretak. Beste sake bat egiteko gertu, 3-0, aurreratu da Ataundarra. Sake egin du bebetik, indarrean hau ere, eskerrez ondo Irribarria, Zabaletik sartu beharko da Zubizarreta, erasora pasatu da Irribarria bikain, eskerrez gurutzatu egin du, orain boleaz txokoan luze, tanto ona jokatzen ari Irribarria txokoan utzi du, entregatu egin du, aukera izango du Zubizarretak eta lehen aukera baliatu du hortxe lehen kuadroan eskerparetaren ondoan eskuinez bipareta efektuarekin 4-0 ondo jokatu du Irribarriak, baina azken erremate horretan oparitxoa egin du eta garesti ordaindu du. Ondo ibili da, eta zulora jodaen bolean ez da ondo sartaute horre entrega bitza, eta hor opari zeinezko Zubizarretai, horma bizek, ero efektue, ero zozer horretan abili da Zubizarreta. Bertan zegoen eta azkenerako tanto amaitzeko aukera oso ona izan du. Baina Irribarria ere gustatu zait, tantu honetan. Ez du tantorik amaitzerik izan, baina gauzak ondo egiten ditu. Txukun, 4-0, Zubizarreta irabazten. Berriz ere, aurkarian ondagoen begiratu eta sake egiteko gertu. Bebetik, eskerrez, gora, ematera joan da. Bai, eman behitza. Bai, ez da konformatu buena egitearekin, ematera joan da. Dominatzera pasagura zuen eta bere aleginak goiko koltsoira 5-0, aitaren batean aurreratu da 5-0 errenta lortu du Zubizarretak. Bai, goiko koltsotik gora. Bueno, 5-0 baino buruz ez da. Ez da. Ikusi jenda Zubizarreta hobeto. Oto jarretia. Sentsazio hobeak ematen dizkizu. Bai, sentsazio hobiek. Bueno, ikusiko dugu 5-0, aurretik Zubizarreta, sakera. Eskerrez hartuko da Irribarria, orain eskerpaetetik bizi atera zaio eta ezin jaso 6-0. Hori besta izen, erun ez etxeko moroko zaki izta izen, Bueno, baina Irribarria ere hasiko zen, buruari buelta emoten eta 6-0 eta 6-0. Aitaren batean gainera, Aitaren batean. Partida azkar doa, tanto azkarrak ari dira jokatzen. Bueno, azken biak sakez izan dira. Hor da ba, Beñat Zubizarreta. Beste sake bat, 6-0 aurreratu da Ataundarra. Gauzak ondo eginez gainera. Eskerrez Irribarriak, orain botera jarriko da lauan Ataundarra, eskerrez Irribarria erasora pasaguran, ez du mina hondirik egin, orain txokoan luze jokatu guran, aurre egiteko keinu egin du, azkenean atzera egin behar, eskuin sotamanoz Zubizarreta, eskerrez txokotik txokora luze jokatu du kasu honetan Irribarriak, botibolea zorain, eskergantxoa ona Zubizarretak behartu egin du Irribarriak, baina ondo defentsan Irribarria, orain pilotaren bila Irribarria, eskergantxoa erdi-erdikoa ez du gurutzatu, eskerrez eraman egin du Ataundarrak, bipareta egin du Irribarriak, eraman egin du Ataundarrak, Irribarriak atzera, tantu biziari dira jokatzen, eskerrez zabaleratzen da, egin du da, benetan asmotxarra zuen hor, eta bikain botatako jokaldia izan da, baina ez du asmatu horren bestez, lehen tantu Irribarriarentzat 1-6. Ez que tantu oso ona polita izan da, eta atzenen gordun saldute ikusi da nien lau kuadroti zabalera lan arrizgetie. Baina gaizto jarri du, ondo urte malotza. Intensio guztiarekin botatako izan da, ez du asmatu behartuta ere bazegoen apur bat, nekatuta ere bai, baina... Nekatuta, behartuta eta danak. Da honi nio arrizgau topera. Bai. Bueno, izan badutze... Txalo egin behar. Ikera ipizaban ingo Irribarriak. Ez. Bueno. 1-6, Enrique, lehen sake egiteko aukera Eki Irribarriak. Hor da Aramar gaztea. Lauan botegin, luzegi izango da, horre... Errestasuna, pelotik joteko. Bai, gorputzari aparteko violentziarik eman, aparteko
Bultzadarik eman gabe luze jartzen duenek pilota atzean jartzen du. Bueno, neurri hartu behar, Kaiolari, neurri hartu behar. Bai, Kaiolari neurri hartu behar. Hor da Irribarria, beste sake bat egiteko gertu. 1-6 momentu Zubizarreta irabazten. Bai hartu, orain bai, betik sakea eskerrez Zubizarretak nahi duen egiteko aukera Irribarriak, txokoan luze eman da, jaso Zubizarretak, nahi zuen egiteko aukera zuen hor, 1-erdian eskerrez hartu da Irribarria, uste dut txokoan amaitza gura zuela, ez du gozatu 7 bat oparitxoa. Nik pentu gauzabi, pentsaitu gula, zelengo nope zabalerako tipu hartutzat, da gero zuloa moru ninjote gauzabi pentsaitu gula pentu batera, eta gero bat abiniz. Ez, eta oparitxoa. Bai, oparitxoa. Dominatuta zeukan... Bai, dominatuta eta tantu bestin alde jutia. Bai, horrek mina ematen du. Bai. 7 bat, horren bestez, baina Zubizarreta irabazten. Bueno. Hor da, Zubizarreta. Momentuz haize alde. Eskerrez hartuko da Irribarria, pilotaren bila Zubizarreta. Ez du bihurritu, ez du gurutatu. Indarrean Irribarria, eskerrez Zubizarreta. Boleaz Irribarria txokoan luze. Eskerrez Zubizarreta, orain pilotaren bila joa da. Sotamano sartu da Irribarria. Txokoan dejada egindu kontrarazoan Zubizarretak ezin jaso Irribarriak sortearen tantoa. Herriko urdina daraman Zubizarretaren zat. Oingoen aukidu ukeri Irribarria tantu amaitzeko, Zubizarretaka itzan real auparitxo bat itzata, ez dago aprobetxaute gero bera galdu. Nik uste dut tanto askotan ari dela aukera izaten, baina ez da baliatzen ari. Ez da baliatzen ari. Ez dago inspiratuta gaurkoan momentuz behintzat Eki Irribarria eta atxeen hartzera, bi pilotariak, ekik hartutako atxeena da, eskatutako atxeena da, eta ondo egindakoa. Ba, besti ondo da bila. Hori da, eskate arnazara apur bat hartu eta egoerari buelta emateko aukera izaten duen, hori izaten baita helburua. Bai, honino, sortzitxe bat buruzburuko partiduetan buelta asko goten da, honino, baina etxako ikusten Irribarria dominetako tipuik bestiek joko gehiago erakusten dut, ibili ere behoi da bilarreka da izta eta... Ez da asmatzen ari gainera, aukera izan duenean ez du asmatu. Ez du asmatu. Bai, eta Zubizarretak gehiago asmatu du, gehiago. Erosoago ikusten zaigu, ez? Erosoago, asko erosoago da Zubizarreta. Asko beto jogatzen. 8-1. Zubizarreta da bere mailan, Irribarria nik ustote bere mailatik era da delago. Hori ere gertatzen da buruz-burukoetan. Zaila izaten da biek maila euren maila eman eta parte hundia ikuste, hori zaila izaten da buruz-burukoetan. Batak emoten badu, igual bestiek ez da, eurrungo handik aztebetera alrebez behil da. Hori da, sakea Zubizarretak eskuinez orain Irribarria, errestoan bizi, boleaz Zubizarreta, eskerrez hartuko da, lauterdian Irribarria, indarrean, zabaletik botera jarri da Zubizarreta, eskerrez orain Irribarria, hor aukera zuen bitardian jokaldia egiteko Zubizarretak ahalegin du da, txokoan deja da egiten, baina bere ahalegina zuzenean. Txapara 2-8. Bai, ez dugu aukera garbi ze bai, harriz gau da, eta txapi jokotza eta zuerte txarra. Hori da, horre eskerrez, txapa gainean jarri du Irribarriak eta pilotaren bila joan da Zubizarreta ez da konformatu jartzearekin, jokalde egitera joan da eta kasu honetan txapara joan zaio. 2-8, Eki Irribarriarentzat, beste sake bat egiteko aukera. Olazar txapelketan gaude, final erdiak Kaiolan, azteko Eki Irribarria eta Peñate Zubizarreta, ondoren Oier Aristegi eta Iker Egiguren. Gaur jakingo dugu, zeintzuk diren finalistak, hilaren 31an jokatuko dira finalak. Eta hortxe ba, edaman egin du Zubizarreta, txokoan utzi du, baina entregatu egin du oraingoan ere Irribarriak eta gero kontrarazoan eskuinez deja da txokoan efektuarekin, salduta zegoen ordurako Irribarria, bere buruarekin azerre, 9 eta 2 harrik hor txikusten ari gara errepikapena, dominatu egin du hasiera baten tantoa Irribarriak, baina gero aurrera egin du eta eskerrez entregatu egin du eta erraz utzi dio aurkariari. Gero peloti apur bat ez du, beren gudera morun beho, ormara ekuako lapen eta apur bat eta oso pari hona, eta holago pari egin ezkero Zubizarreta horreko tantu da kuadro bat eta erdizen.
Gero zaila errepeti. 9-2 ari da irabazten Zubizarreta. Eskuinez, indarrean ondorain Irribarria. Zabaletik Zubizarreta txokoan goxo utzi du, bikaina Irribarriaren tantoa, ezkerre paretean sartu zaion pilota, ezkerrez txapa gainean utzi du, goxo, orantxe ikusten duzu errepikarpena, bikaina izan da, Irribarriaren tantoa. Oin behin jau ondo. Lehen bino zaila guki dugu. Oso zaila da egin duena egitea. Hormana doin pelote sartu esku eta zuluen efetuaz dejadie. Ezker sotamanoz. Bai. Hori merito hondiko jokaldia izan da. 3-9. Bueno, Irribarria ere hasi dela tantoak egiten. Arranketan da, apur bat partidu ikusten, apur bat. Doin artien ez da guina, ez dut beren maila egita. Horde Irribarria, sakean, eskerre sartuko da Zubizarreta, jaso, Irribarriaren daukera bitardian, Zabale ireki egin du, gero horre Zubizarretak behartu, orain bera da, larri dagoena, pilotaren bila Irribarria, esker gantxoa darra, Ekiren esker gantxoa nola bihurritu duen txapagainean, 9-9. Oingo tantu oso, Irribarriak ondo jokatute eta ondo amaitute. Da peloti emon da. Azken biak talento hondikoak izan dira. Holan segitzen badau, emongo zabierleku Zubizarretai. Partida aldatu daitekela uste duzu. Bai, holan iken badau bai. 9-9. Da bat ikin da, beste lau egileik ez, Hori bai. Horrez da. Gaina, almena izan ezkero, kapazitatea eta hauek badute. Bai. Hortxe da, sakea egiteko gertu. Irribarria, ondo errestoan Zubizarreta, Irribarria botera, txokoan luze, oraingoan ez du pilota bihurritu, pilotaren bila esker gantxoa, ireki, baina bikain kontrazoan Zubizarreta igerri egin dio, eta ez duen ez behar de moduan gurutzatu, gero aurrengo pilotaka da, bizia izan da Zubizarretarena, txokoan luze egin duena, eta tanto 10-4. Bai, gero jarri besta ondoin, gorputzera etorrezeko pelotit ezin edun. Bueno, adi egoten da, Zubizarreta adi dago, eta honek hanka bizkorrak ditu, eta horrengoan ere erraz iritsi da Irribarriaren esker gantxora, eta ondoren kontrarazoan tanto egita lortu du. Zubizarreten beren errestazu noize da, holako entreak eta oparetxek hartuzkeo, tantu amaitzen. Ez du barkatzen, ez da? Ez du barkatzen, tantu amaitzen oso ondo daki. 10 hori doaia hundia da, Ba. Sake egiteko gertu, Beina Zubizarreta. Eskerrez, hau ere eramatekoa zen, baina ezin eraman, 11-4, 3. sakea. Dagoeneko Zubizarretak. Zailagoak eraman ditu Bai. Gaurko partida. Ez dago, eskun ondo sartu eta bera. Hor. Amaika talau. Hor da. Beñat Zubizarreta. Momentuz abantaila erosoarekin. Dominatzen ari da. Abantaila eroso, ez partidu apurtutu nio, Baina polita bai, abantaila. Oraindik ere, lanean jarraitu behar hori bai. Ezker gantxoa, Zabaletik Irribarriak Zabalean jokaldia, jaso egin du Zubizarretak, Irribarriaren lanak orain, eskuina ez eraman, txokoan utzi du Zubizarretak, iritsi egin Irribarria, pilota atzeratu, bolea sartuko da. Zubizarreta, Irribarria nahi duen egiteko aukera, Pipareta legezarrekoa, baina ez da ona izan, iez egin dio, botea kontragantxan egin du, 12-4. Intentzio hona izen da, apur bat zaile, bai goitxotik jo dau. Txapaganin, onda Zabaleko txapaganin, berat orma bizo joteko leku honin, onda, bai. Jodaben alturi asko ezkero, errezak kanpa urtetia. Berriz ere jokoa etendu, 8 tantuko errenta, orain arte, 6-8 aurreratu da Zubizarreta, gero 4-9 gerturatu da Irribarria, eta berriz ere 8 tantuko errenta, orain arteko hundiena, 8 tantukoa, 12-4. Zubizarreta irabazten. Behin 8 tantuko errenta hartuz, gero, eta partidu gero naiz dobetotxoa jokatzen hasi, zaila izaten da buelta mutia. Batzutan bai, 7-8 tantuko tajak eta inezkero, bai. Zer egin beharko luke, Irribarriak, honi buelta emateko? Zer joa jokatu bai bentzeta.
da luzia eta baina lehenengo eta behin erregalo eginez. Bueno, ikusiko dugu, lortzen duen edo ez. Behinat Zubizarreta altxatu da. Eta aurki, altxatuko da, Eki Irribarria. Bentsakor, normala da, galtzen ari da eta zerbait behar du, egoera iraultzeko. Irribarria pilota eskuetan hartu, bat eskuetan sartu, kontzentratu eta arrestorako gertu. Antzeko zerbait, baina sakerako Beñat Zubizarretak egin duena. Horra Zubizarreta, badoa. Sakaren bila, lautardian bota egin, eskerrez. Osterditik ondo, arrestoan eskerrez Eki Irribarria gaina erasola pasagura du, esker gantxoa entregatu egin du, Zabaletik bildu eta gaizto jarri, Zubizarretak ondo Irribarria, orain Zubizarreta bera da, esker gantxo sartu dena, Irribarria bitardian eskuinez, ez du behar den moduan bihurritu orain bolea zindarrean, Zubizarreta behartu uran honek pilota arrotu eta Irribarriari eroso jokatzeko aukerarik emanez, orain txokoan luze Irribarriak esker gantxoa ona edarra, izan da Zubizarretaren zara, defentsan ere bikaine kasu honetan Irribarria, erasoan bipareta boleaz egin du Zubizarretak entregatu egin du, dejada ona Irribarriak txokoan, iritsi egin da Zubizarreta pilota atzeratu du eta gero hirugarren kuadroan Irribarriak ezin eraman izan du baroingoan. Eki Irribarriak tanto amaitzeko aukera ez du lortu eta azkenako beste tantu bat. Urdin, 13-4. Bai, tantu gogorrain jegero, nipen dut bera pentsa da amaitute, gola, zulua itzan dejari efetuaz da. Ondo botatako izan da, Ondo botatako, bai besti heldu. Bai. Daia Irribarria itxitxero, bueno, tanto nipen dut pentsatu, ostantzin bekantzute, tantu oso ona eta gogorra jokatu da. Bizkaia desesperauta ere bai. Bai, ja... Tanto ona jokatu dute oraingoa ere, ona izan da, baina... Bai, oso tanto ona. Eta tantu parekatu guztiak urdin erortzen ari dira, danak alde batera erortzen ari dira. Hori txarrezetan da partidu azteko. Tantu pelota du egin beti alde batera justia. 13-4. Ari da irabazten, Beñat Zubizarreta, Ataundar gaztea. Hor da Beñat, sakean, eskerrez eraman. Eskuin sotamanoz Zubizarreta, eskerrez ondo Irribarria, Zabaletik moztu eta luze jarri Zubizarretak, orain boleaz txokoan Zubizarreta, txokoan entregatu egin du dejada eginez, Irribarriak ere nahi zuen egiteko aukera zuen, hor txokoan dejada egiten ahal egin du da, baina eskerkada txarra, beko koltsoira, 14-4. Tantu asko horregaletan Irribarria. Oin be, ahoko zulu noki du pelotu dize, bai, apurua kantzaute, bai, dejadin txapapera, bertatik horreko koro galduzkero, zaile partidu. Bai, hori da. Ez da ari bere aukerak baliatzen. Ez da bere aukerak. Eta Zubizarretak ez du barkatzen. Ez du barkatzen. Bere maila emoten ez da bile, gero nioko horrek aukero galduzkero, zaile. 14-4. Amartantuko errenta orain arteko hundiena. Beñat Zubizarretak daukana. Oso aldeko momentuz, neurketa finalera gerturatzen, Ataundarra, baina oraindik ere, lana biribildu behar, eta ondiagoak ikusitakoa gara. Eskerrez errestoan Eki Irribarria ondo, botera jarriko da Zubizarreta, eskerpaetan luze jokatu du, eskerrez Irribarria, barruan da, Zabaletik moztu berriz ere Zubizarretak aurrera joan da Irribarria, horre sustan harrapatu gura zuen Zubizarreta, boleaz sartu da baina entregatu egin du, erraz iritsi da Zubizarreta bipareta egin du eta 15. tantoa ere bai, hortxe errepikapena. Bai, bolea zoza erreik guran junda, bai, ez. Zerbait aldatu guran. Kriston opadez itxitza tantu kuadro terdizen, da erortik Zubizarreta, zuluen dejadi, zein normabizez, epera gurak nahiten da beneukeri itxitza. Bai, eta preso zeukan eskerre paretean harrapatuta Eki Irribarria eta bipareta efektuarekin egin du. 15. tantoa lortzeko, 15-4. Zuk uste baino gerrezago doa. Bai, nipen partidu gogorra gugungo dala, baina sarri pa estendio laguk, partidu gogorra izango dalakuen da... Hautsi egiten dira.
hautzi. Hori gorengo mailan ere gertatzen da, beraz, Bai. Gaztetxoekin, ohikoago izango da. Bueno, sakea luzegi orain, Beñate Zubizarretak. Bai, urten lehenko mailan makina bat olako, ba. Partidu alde batera izango da lehetilakun beste aldera irugazi. Bai, eta eskerrak horri, bestela akabo. Bestela aspertu egingo ginateke, beti favoritoak irazten badu akabo. Esfalego nobedadik. Hori da, gu nobedade behar ditu. Irabazi dezala honenak, guri berdin itzaigu nork irabazten duen, baina nobedadeak eta bizitasuna eta ikuskizuna. Da, sake egin du Zubizarretak eskerrez Irribarriak bolea sartuko da Zubizarreta indarrean. Eskerrez Sotamanoz, ez dakit zehazmo zuen Irribarriak zehazmeatz, baina ez du asmatu. Azarte gualau ez eiti, gutxinaren zabalera luzetu edo... Postura raro xamarra zen. Postura raruen. Da, jokaldi raru. Apur bat gogaituta. Apur bat ja, ez dakit, amore manda edo bintzat lekuzkanpo. Ni bentot baitz, apur bat ikusi da bela eziotzala zerrin. Bueno, ikusiko dugu, 16-4. Ez da momentu erreza izango, pilotariarentzat. Final erdi batean, eta 16-4 galtzen joatea, ez da erreza izan behar. Baina, ikasi egin behar da, horrelako egoere jaurre egiten. Hor da, eskerrez Irribarria, errestoan ezin, kontrakantxara bere alegina, 17-4. Ondo sartutzazku hormara, orduko prisaka sartu du, baina ondo egun dau, baina zabaldu larre. 17-4 ontxe, baina partidua aportu dala. Bono. 13 tantuko abantaiarekin, Beñate Zubizarreta, zakerako gertu, tandarra, eskerrera behiratu, aurkarien ondagoen ikusi, eta zake egin du. Eskerrez, ez oraingoan ere Irribarriak, 18-4. Zakez 5. Okerespan horrike. Horren beste ari alda sakatzen gaurkoan Zubizarreta, zure ustez? Ez, altzetako baiz, batzu sakaitu ondo be, baina 5 tantu iteko beste, 3 bataz, nipen do nahi du. Nahikua, Bai. 3 bat, ba. Hor da ba, sake egiteko gertu. 18-4, Beñat Zubizarreta finalera gerturatzen. Sake bat, oraingoan ez da egit, hor gauza raroren batero egin duen, bai zerbait. Beroi beharri besta ine, pelota da. Apurra eta behorrepen, eta da minio atzeratxua urtotza, baina jarri besta in pelotara. Eta inguruko begira horrek gurasoak ere ikusi ditugu, aita bai bentsat, eta ez da egin norbaiti begira zegoen Irribarria, baina bai, pixkat dekuzkanpo eta apur bat more manda, burumakur, bueno, sufritzen, une honetan, sufritzen. Bai, sufritzen. Beroi bai, beroi Hori da, bera. Ratu napazetan ez dago. Ez, gehien sufritzen ari dena, bera da. Bai. Pilotaria bera, hemen protagonista, bera da. Eta gustora, konzentratuta, eta momentuz haizea alde duela, bera gazten ari dena, Beñate Zubizarreta. Bai. Bere ondo egiten ari da. Bai, Zubizarreta oso partido ona jogatzen da, eta entradak itzik, lelokerizek ez da, ondo ametzen da ameitu, eta barriketek ez da hor. Da izen beholan, inbideu, Serio jokatu, eta, 26 minutu neurketa zidenetik. 19-4 ari da irabazten Zubizarreta, 6-8 aurreratu da, gero 10-4, eta hortik aurrera, 19 arte. Zubizarreta. Partziala, azken partziala, 10 utxekoa. Eskerrez Irribarria arrestoan, erasora Zubizarreta txokoan utzi du, iritsi egin da Irribarria eskuin Sotamanoa kasu honetan Zubizarretak, eta gero tantoa egin da zuenean, nahi zuen egiteko aukera zuen, zabalean deja da egiten alegin du da, baina bere aleginak kontrakantxara 5-19. Oingo nintzeko oparize Zubizarreta, baten biban da, oingo berapen jago oparize. Entregatuta, zuloa argi ikusi du hor jartzea zen. Bai, jartzea izan, bai. Ez du ondo jarri. Eta Zaskira, zuzenean, Eki Irribarria. Opari hori zer da, erlaxazioaren oparia? Ez. Hori, ondo urtu maltza posa hongo zen.
beste laguntzeko indien. Naiz da klub bateko izen, hor barru zuri gantzit edabilen nien, ez dago lagunik, hor inor ez da hoten izteko. Elkar ondo ezagutuko dira, eta... Gero tutxatik urten da gero lagunek izeti, bien. Ordura arte ez. Ordura arte ez. Da izen bolan, bideu, Hori da. Sakean, Irribarria, ondo restoan, ezker gantxoan. Ez du gurutatu Irribarriak, eskuinez bizi, Zubizarreta, botera jarriko da orain Ataundarra. Txokoan luze, Irribarriak eskuinez, gozakaitz. Orain aire sartu da, zabalean zain Zubizarreta, bildu, ezkerrez Irribarria, bitardian, horre deja da egiten alde egindu da, baina zuek ere entzungo zenuten ikusentzuleok, txapara, 6-19. 6-19. Bai. Ez que, oin hartin oso ondo egitu da Zubizarreta, danak ondo. Ointxe, itu, berape, txapabit, bueno, besti, bentaki euki bideu. Bai. Katzen bat egitea normala da. 6-19, Irribarria sake egiteko gertu. Abai hartu, eta Pabloa. Ezkerrez Zubizarreta, botera jarriko da Irribarria, luze jokatu du, pilotaka da ona da. Jaso egin du Zubizarreta, Irribarriak txokoan edarra, orain bai, bikan jokatu duek Irribarriak, lehenengo eskuinez pilota luze txokoan behartu egin du aurkaria, eta gero Zubizarretak entregatu egin duenean, hortxe errepikapena Enrique, nola utzi duen goxo txokoan. Ez da izen da narreza, jotoko zazauzazoin bastartu injako peloti eta holakuk galtzi bezarritzen zuertetan. Bai. Baina azkenako 7. egindu eta ondo jokatutako izan. Bai, oingotantu, ondo jokatu. Batez be, azken aurreko pilotaka da eskuinez joduena hori bizia eta oso ona izan da. 7 eta 9. Irribarriak 7, Zubizarretak 19. Hor da Irribarria. Honek ere, aurkarian ondagoen begiratu eta sake egin du motzean, ondo errestoan Zubizarreta, txokoan deja da Irribarriak, ez da deja da ona izan, ala aukera izango du, pipareta efektuarekin, itxingo da Zubizarreta, txokoan behartu Irribarria, honek jaso, bolea indarrean Zubizarreta, Irribarria jaso, Zubizarretak luze jokatu du, esker Sotamanos bikain Irribarria, Zubizarreta behartu zorain, bigarren kuadroan eskerrez gurutzatzen ahalegindu da, esker gantxoz, baina bere ahalegina berriz ere, beheko koltsoira eta ez da, esker gantxoarekin ez da kosatzen ari. Tantu amaitzen da nien be, Zubizarreta asko fresko hauten da Irribarria bine. Irribarriak asko kantzaute amaitzen du tantu. Eta tanto batzuk nipen dute galditu dela kantzaute daudelako. Bueno, 20. tantoa egin du Zubizarretak, baina Zubizarretak 27 ari da irabazten. Ataundarra. Ia oraingoan. Zer egiten duen. Baina Zubizarreta, sake egiteko gertu. Ezkerrez, Irribarriak ezin, txapara zuzenean errestoa, 21 eta 6. tantoa. Bueno, oingo esaki izen behin ja, eta batu ditza bai ez dugu godaltzau eta haitek hunda txapara. Jarra erun dugu, buena haiteko beste bai, betxotik. Bueno, aitaren batean, azken sake egiteko aukera, izango du Beina Zubizarretak, hortxe da, 21 eta 7, txaloak, Ataundarra entzat. Partida ona, jokatzen ari den pilotari gaztarentzat. Azken sake egin du, eskerrez sartuko da Irribarria, eskuin Sotamanos, ez du asmatu oraingoan, ez du asmatu Zubizarretak, bere alegina beko koltsoira 8 eta 21. Pentsetote Zabalera jote jundala, Jokalde egitera joan da? Bai, Sotamanos Zabalera jote jundala peloti, bai, horre danok, Beraz, magia eginda amaitza gura zuen partida, ezta? Bai. Bueno. Aitza jondo atera eta ondorioz, 8. tantoa, Irribarriaren entzat, 8 eta 21. Hor da Irribarria.
Zegin behar da. Gauzak zail daude, baina zegin behar da. Hemen ez dago amore materik. Sakea ona da, eskerrez ondo errestoan Zubizarreta, horrezta ondo jarri Irribarria, boleaz atzeratu, eskuinez orain Irribarria aire sartuko da Zubizarreta, ireki egin du, ondo Irribarriak bildu bakarrik ez, baizik eta aurkaria behartu, gero entregatu egin du eta orain nahi duen egiteko aukera Zubizarretak, honek ere ez du asmatu, sartu egin zaio pilota, bipareta efektuarekin eta azkeneako bai, neurketa amaitu du, bikain jokatuta finalerako txartela eskuratu du Beñat Zubizarretak, Olazar txapelketako lauterdiko finalerdian, lehen finalerdian, Beñat Zubizarretak 22, Irribarriak 8. Bai, resultaduk emoten da bena frontoien behi jantzera ikusi da, Ze frontoien asko egeitzen da zera, Zubizarreta. Bai, askoz gehiago izan da, pentsa 6 eta 8 aurreratu da, gero 2 eta 8, 10 eta 4, 17 eta 4, eta azkenerako 22 eta 8, Enrique. Bai, 22 eta 8. Behente txego oso estu izango dala, baina bastante errezkunda. Zuk esan, Bravo. Bueno, hementxe daukagu, gaurko protagonistetako bat, Beñat Zubizarreta, finalerako txartela eskuratuta, pentsatzen dute gustora Beñat, Gabon eta zorionak. Bai, eskerrik asko, oso gustu ez. Honegin aurkari oso horra neukela, eki txikitatik ezautz eta ikera harri jokatzeu, eta uste baino beto bai. Bai, hasieratik ondo hasi zara, 6 eta 8 aurreratu zara, 10 eta 4, gero 10 eta 8ko talkada egin duzu, gaur dena egin duzu ondo eta ez diozu aukerarik emanekin. Bai, ez, hasieratik saiatu naiz atope hasten, intensia egin, eta azken nik uste asmau dutela ez, alde hartzen saiatu naiz, asmau eta oso guztua bai. Elkar ondo ezagutzen duzuela, aipatu duzu, ume-umetatik, daukazuelako elkarren berri, horrek zer egiten du lagundu, edo kasu honetan mesedegarri izan da, edo kaltegarri ere izan daiteke? Bueno, esazuna ez, edaeko txiki-txikitatik batea, askotan bai ez, laguntzeo, baino bestentzak hori lan dueke, ezkenen ezautze galako, bain kontan nahito gauza eta oso guztu. Beñat, Olazar txapelketako, Kaiolako finalean zaude, zer suposatzen du horrek zuretzat? Ikaragarri ez, oso txapelketa garrantzitsu ikaragarrizko pelotarikin eta finala dutea plazer bat ez, netzako. Eta bukatzeko, orain bigarren finalerdia jokatuko da, aukeran eman behar dizut, finaleako zein nahiago duzun, Egiguren edo Aristegi? Irazte ona torrikoa, alik eta hauen prepauko finala, eta irazte ona, saiako naiz beha irazten, eta hoxe. Gozatu. Eskerrik asko behi. Hauetxek gaurko lehen irabazlearen esanak, gustora, Beñat Zubizarreta benetan partida ona jokatu duelako, arlo guztietan menderatu du aurkaria, eta orain finalarekin pentsatu behar, bien bitartean, bigarren finalerdia aurki hasiko denez, guk tartetxo hau aukera erabiliko dugu, astero legez, ostegunero legez, atzera egiteko denboran, eta gaur 2005era egin behar dugu orduan, Jon Apesetxea eta Mikel González aritu ziren Kaiolako finalean, eta hauxe gertatu zen. Biparetak, gurutzatu gabe, ondo bildu du Apesetxeak. Jokoa zabaldu Berriztarrak, Eutsi Goizuetarrak. Tanto luzea doa. Barruan da. Gora. Hiru eta huts. Hemen aukera izan du Mikel Gonzálezek. Aukin ditu hiru kuadroan pare bat pelota agintzen hasteko. Bat eskuinez ondo moztu da, baina laburtxo. Eta, eskerrez ondo dominatzen du esku hori Jon Apesetxeak. Ondo atara du pelota ura. Eta gero, Jon, nik eneban uste, baina printzipioz momentuz bintzet tantoa lantzen da bil, ez doa airearen bila, igual, aurrerantzean
hori topauko dago, baina printzipizioz ondino mintzat, tantoa atzean lantzen dabil, eta bere terrenon esan genke Mikel González menperatzen dabila oinartean mintzat. Jaso Gonzálezek. Motore, Apetxetxea, jaso ere Gonzálezek, orain ezkergantxoa, kanpora. Ondo jotako ezkergantxa izan da. Bai, baina pizkat igual zabalei egon da, osea, kantxa erdian egon da eta larregi zabaldu dau. Igual horrez ez eutzen Bape mesederik ingo frontizian apur bat zetasun pikin bat badago eta apur bat joera gehiago hartu daue zabalerantz pelota horrek eta justu badabe kantxatik kanpora pelota eta Mikel segituan beste pelota baten bila. Eta gainera nik uste sakerako pelota fuertea nahiko dauela berriztarrak, batez bere garaipena horretan hor lortu lezakelako, saketik minazko inez. Ezker paretaren kontra sartu du. Hirugarrena saketik, ez? Hirugarrena bai. Azken bi hauek eta bere bigarren tantoa ere saket lortu du Mikel Gonzálezek. Bai, asko sakatzen dabil, ohiko moduan eta horrek egin dutzu orain artean minik gehien Apetxetxeari. 11-5, Apetxetxea momentuz, saket estu bakar bat ere egin. Hau jaso du, hau ere zen. Bai, bakar bat gozoa. Pasa. Kanpora, bai. Lauteriko marrazatzetik egin du bote Mikel Gonzálezen pilotak, bigarrena. Marrazatzetik jarri duen bigarrena. Hori eman da joan da, baina bera bi kuadronde egoala kontuan izen da, dana eman dutzo, baina txapaganean barik apur bat goraziago eta nabarmen gainera kanpora joantxako eta segituan Juancho Apetxetxeak deitu dutzo Joni zer erabaki hartzen daben, nola jokatu horreantzen apur bat partiduari neurri hartzeko edo. Ondi eman dio, bai. Bai. Astra. Hau, falta. Gara, itxarreko falta, Jon. Bai, oso txarrekoa. Sake izan da, 15-18 markagailoa, falta, zabalduz. Dejada. Lekutatik egin du Bipareta Gonzálezek. Arrotu, buruz behin pasan nahian Apetxetxeak. Eutxi Gonzálezek, tanto polita doa. Ondo, González. Apetxetxeari da gintzen, González defentsan. Agintzera pasatzeko aukeran da berriztarra, ordu. Biparetak. Aixe ailegatu da Apetxetxea eman egin dio. Jaso Gonzálezek. Bila, txokoan, harrapatu. Jaso Apetxetxeak eta baita Gonzálezek eraura tantoa Juan Andreo. Zabalean, bikaina. Artizan. Aurreko pelotaka Mikelek pasintzi pizkat izango baleu. Eskerra sartu eta Zabaleraz gozo eroan da tanto egingo eban, baina ez da asmatu eta gero artista lanak egin dituna goizuetarra izan da, ez? Baina tantoa partiduko tanto izan dela. Ikusgarria izan da tanto. Nahasia. Bai. Hor nekoa inda beroatarekin, eta gero hori Apetxetxeak hori beroan hori beste arreza izan, eta hortzi izan da, hor itxaron apur bat eskerrez. Baina pilota garrapat egin du bera. Bai, eta hor aukerako etxio dutza, eta hor bai... Hor, doktore bukatu du. Batean. Tantok merezi zuen horrelako amaiera. Bai. Baina, 18 eta 19. Hortxe dago. Emozioa bintzat, badeuku, nik uste joko onabe bai. Orain artean agintzen beti Mikel izan da, baina aurreko kuadroetara jokoa etorri danean, logikoa da moduan, eskubiz eraman beharrean, eskerrez, da horre ja lasai, zer egin pentsatu. Momentuz berriztarrak, kontu bakarra egin beharra dukolako, baina ondino kontu Jon Apetxetxeakin. Aso du sakea. Sake derra eroan da bai. Gurutzatu Gonzálezek, ezkerrez luzatu Apetxetxeak. Arrotu Gonzálezek, Aidez. Toko lutzina izan du, etxai ondo eratu. 22-19
irabazi. Mikel Gonzalezek irabazi du Lauterriko Dakar txapelketa. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Bueno, hortxe, dagoeneko, bigarren finalerdia jokatuko duten bi pilotariak kantxan, Iker Egiguren, gaurkoan Gerriko Urdinez, Oier Aristegi, Gerriko Gorriz, Egigureni, egokitu zaio, lehen sakea egitea. Enrique, zetra sartzen diozu, bigarren finalerdi honi? Bigarren finalerdi lehenengo entrazi apur bat hartzotzat. Bata da injertzu hau da besti joko gehiagakona. Baina, nipen eta Aiztegik lehengo nigamoroko partidu inezkero, baina alako partidu ditik kostakoako eta partidu hongo da pentot hemen beha. Bata injertzu eta bitxi joten du, bestik Ormabizek eta Zabalera eta ondo jogaten dute joko onditxeko eta partidu politizilik. Bueno, hortxe bi pilotariak gertu hauek, lehen finalerdikoa baino kapur bat nagusiagoak dira, lehen esan dugu 2005koak zirela Irribarria eta Zubizarreta, kasu honetan Egiguren 2003koa da, eta Aristegi lauretan nagusiena zaharrena 2001koa. Hortxe da, sake egiteko gertu, Iker Egiguren Azpeitiarra, Ezkertiarra, hor da. Ezkerrez luze jokatu du, lehen tantua jokoan, pilotaren bila, ezkerre gurutzatzen ahal egin du da, ez du behar den moduan gurutzatu, baina gaizto jarri du pilota, eta gero, bikaina, ezkerrez paretan luze efektuarekin pilotak da, bikaina izan da, Enrique, bat eta utxeko tantoa, bikaina amaitu du Iker Egigurenek partidako lehen tantoa. Bai, partidu hori trazia hartzotzat. Bata injertzu du, besti jugadia zapur bat enredekete da. Ikusi dugu errepikapena efektuarekin nola jokatu duen, eta bikaina izan da, pilotaka da, bizi-bizia eta eharra. Hortxe da Egiguren, zake egiteko gertu, ondo atera zaio Ezkerpaetetik Aristegiri, barruan da Egiguren txokoan luze, Ezkerrez Aristegi, orain botera jarriko da Egiguren, bosgarren kuadroan, hor da Aristegi, Ezkerrez, dominatzera pasatu guran, eskuinez hartuko da Egiguren, Ezkerrez Aristegi, indarrean txokoan luze, lauterdian, orain pilotaren bila Aristegi, dominatzera pasagura du, kantxaren erdia hartu gura du, eta horretarako aurrera pausu eman du, txokoan luze jokatu du, behartu egin du Egiguren, honek nahiko egin du jasotzearekin, eharra, Zabalean nola jokatu duen luze, txapaineko bikaina izan da, ze ondo jokatu duen, tanto honetan Oier Aristegi. Bizek jokatu dago oso ondo, Han Egigurenek zulotik entregagutza baten peloti eta gerortik hartu dago mandu zerak Aristegik eta geratzen amaitu Zabalera moztute oso ondo. Oso ondo, horre errepikapena ikusten ari gara, hirugarren kuadroan nola hartu duen, nahi zuen egiteko aukera zuen, baina gero egin duena benetan bikain egin du, jokaldi bikaina Zabalean, eharra izan da. Bueno, bana marka joan, lehen berdinketa Aristegi pilotaren bila aurrera egiteko keino egin du Egigurenek, baina gero atzera egin du Ezkerrez, errestuan txapagaina, justu, txokoan luz Aristegi ezin gero, hor laborren kuadroan, Ezkerpaetan apur bat sartu egin zaio Egigureni, ezin jaso bi eta bat lehen aldiz aurretik Nafarra Lekarauzko mutil gaztea. Bastartu jako eta ezin erun. Kinelan gaur eguneko 3 Aristegin alde dut, eguneko 40 Urdin. Bueno, katedrak gorriaren alde egin du, baina argi ez dago kontua, Argi, nire dut argi ez dago. Sake egiteko gertu, Oier Aristegi. Ezkerrez hartuko da Egiguren, pilotaren bila Aristegi, ezker gantxoa indarrean, ona da, jaso egin du Egigurenen, nahiko egin du Aristegiren beste aukera ona, bipareta ezkerrarekin, jaso egin du Egigurenek, defentsa bikaina erakutziz, bolea zegero Aristegik, Egiguren orain dominatzera pasatzea aukera, ezkerrez pilote ireki, bildu egin du, kasunetan Aristegik, berriz ere ireki Egigurenek, bildu Aristegik, aire sartuko da orain Egiguren, entregatu egin du Aristegi nahi duen egiteko aukera, honek ere ez du behar den moduan gozatu Egigurenek bipareta efektuarekin, horren ondo menperatzen duen jokaldi hori, ondo iritsi da Aristegi, txokoan Egigurenek, Aristegi txokoan luze, ezkerrez, atzeratu guran Egigurenek, tikitaka bizia, Egigurenek entregatu Aristegi txokoan luze, azetanto ari garen ikusten. Hirugarren kuadroan ezker gantxoa Aristegi, Zabalean zain Egiguren pilota bildu, boleaz, ondoren Aristegi txokoan luze, tanto benetan bikaina ikusi dugu, eta azkenean Aristegi izan da boleaz, tantoa txokoan amaitu duena, 3-1. Bikaina ondo jokatute eta gogorra. Bien partetik, Ba, bien partetik. Atzenin gatu da Egiguren be, eta doblauta.
hor deskantzuz eskatzea ondo ikustot. Oin 15 egun pasauzana Suizarretaz da unai amean oaz zikeran, zehare polago tantu gogor bat iben, hilen 30 San Andres egunien. Da ero amartantu itzazen segizen. Korputari ezin buelta eman eta ordaindu egin zuen, ez? Bai, jonek gaiatu ina partidu eta ondo gatuta, holako tanto bat inikuen, arnaze hartu eta errekupero bintzetatzen. Gela pur bat hartu, horre denpora gutxian berriz ere energia berreskuratzeko eta bai, benetan bikain jokatutako tantoa izan da, bakoitzak bere armak baliatu ditu, Aristeik bere abiadura, bere indarra eta Egiuren bastarrak nahazten ahalegindu da, azkenerako ez du lortu, baina jokatzeko dagoela, erakusten ari da. Bitxek jokatzeko eta holako tantu egiten baitu argi, bata ero besti... Lehertuko. Bai. Bizi mugitzen du pilota Aristegik, Besti ondo dominitan dago, zabaldu eta zulora eta partidu gogorra ikusten da. Bai, pelotaria da. Iker Egiguren, momentuz gorrian nagusi 3-1. Egiguren aurreratu da markaioa, baina aurrengo 3 tantoak errenkadan Aristegik egin ditu. Aurrelari nafarrak eta horren bestez 3-1 aurreratu da markaioan. Sake egiteko gertu, beste sake bat egiteko gertu, Oier Aristegi. Hor da, Lekadozko mutilia. Sakea egin du eskuinez, eskerrez hartuko da, horre Egiguren, baina eramateko modukoa, ez du gozatu 4-1. Bai. Akaso aurreko tantoaren nekea ere bai, edo... Honin horroten da, egin jabe gota alditxu eta horrekazko. Bai, hori da. 4-1. Este sake bat egiteko gertu, Aristegi. Bai, hola, lehenengo tantu eta nolako tantu bako horraitiek partidu izten dauz, harritzen erabakitxe, Hor da Aristegi, Eskuinez era berean Egiguren, esker gantxo indartzua Aristegik, Egiguren behartu, zonek arrotu pilota, bere buruari denpora emateko, Luze Aristegi biziari da mugitzen pilota orain aukera dauka, eskerrez indarrean, bertan zegoen Egiguren, pilota atzeratu egindu eta Aristegi behartu, honek arrotu, bere lekua berrezuratzeko, Zabaletik Aristegik bildu, eskuinez hartuko da Egiguren, txokoan Luze jokatu du, Aristegi eskerrez 3-erdian, bipareta darra, bipareta, legezarrekoa eskerrez, engainatu egin du erabat Egiguren 5-1, txapelak entzeko moduko tanto izan da. Ez dauk pentsau egin Egigurenek, ezkor posturan urmabizeko ezkero, efektu hartzen dauera eraganera, eskerrazko ezkero hortik. Hortxe, ikusi errepik, 3-erdian jarri da. Hor, efektu hartzen du ezkerreko orman, da ero zabalin juten da. Ze ondo, botatako bipareta izan da, edarra izan da. Da, ze gitxitzen iten hori jugadei, ondo inezkero. Indarra behar da horretarako, Eman egin behar zaio pelotari, Eta eman dio bai, Aristegik eta edarra izan da tantoa. 5-1, ondo jokatzen Aristegi, ezin zaio zer horpeiratu, Bizi mugitzen du pilota eta nagusitzen ari da, ondo errestoan orain Egiguren pilotaren bi Aristegi eskergantxoa indarrean. Eman da, ondo zelako. Sekulako abiadura ematen dio pilotari. Aire zein botera, orain moan biltzeko modukoa zuen Egigureni, bertara etorri zaiolako, parera etorri zaiolako pilota, ez dakit jokalde egiten alegindu den edo zer, edo txokoan mosten, kontu ez du asmatu, 6-1. Aristegik biziago mugitzen du pilota. Bai, oso bizitze. Bera dominitan tantu denpora guztien izan eta horrek asko zango edo. Hortxe da, sake egiteko gertu berriz ere Nafarra, sake luzea da, barruan ala ere, ondo errestoan Egiguren, bipareta efektuarekin Aristegik, iritsikote da, iritsi da Egiguren, bolea sartuko da Aristegi, txokoan Luze, hankauna dituela erakutsi Egigurenek, gainera eman egin dio hor eskerrez, botela azterrean bikain Aristegi, boleaz sartuko da orain Aristegi txokoan, Luze Egigurenek bikain, pilotakada bikaina da, orain tanto amaitzeko aukera izango du, eskergantxoa, ona da, jaso Aristegik, beste pilotakada bat egitera behartu du. Egiguren, bipareta efektuarekin egiten alegin du da, eta azkenean bere alegina kontrakantxara sekulako tantoa jokatu du Egigurenek, beste edozein aurkarien kontra nahiko izango zen tantoa egiteko, baina Aristegiren hankak ere ikaragarriak, pentsa Zabaletik eraman duen hori ikaragarria izan da,
eta ero txokoan luze jokatu beharrean bipareta egiten ahal egindu da, eta ez du asmatu, zazpi eta bat. Bipareta egiten ez dugu azartu ondo ez da eskubitxurra zeuzea, zodaben da, kuntzako pelotia fronti zer dira. Iez egin dio, orain aitaren aginduak jasotzen Egiguren gaztea, Iker gaztea. Bueno. Tantu horrein beha. Bai. Eta Egigurenek ondo jokatu du, Ezin zaio, zer horpei ez du ondo amaitu, baina eta Aristegiren hankak, biziak. Fakultadiek aineketan da pesuek eta emon da. Ondo prestatuta dauen seinale. Bai. Zazpi eta bat. Bueno. Bikain jokatzen Oier Aristegi. Nahi du Iker Egigurenek, baina momentuz ezin du. Ezin du. Iker Egiguren behar jokatzeko. Bai. Baina bestiek mototan abilari azpelotia ezin. Ezin, hori da. Hortxe markaioak erakusten diguna, gaurko protagonistez gain, zenbat edoan, markaioa zazpita bat ari da irabazten Aristegi, eta esango dizuet, gaur Kaiolakoak ari garela kontatzen, datorren astean berriz, ostegunean, binakako finalerdiak jokatuko dira, lehen finalerdia, eta emakumezkoen Kaiolakoa ere bai, Olatz Arrizabalaga eta Leire Garai hariko dira norbaino nor gehiago jaialdiari hasiera emateko, eta ondoren Mate Irurita eta De La Fuente Aldabe. Eta abenduaren 22an, Aldaik aurkariaren zain jarraituko du, Salsamendi minartuta dagoelako, eta Muru Eskuza eta Igoa Ugarte Mendia binaka. Beste tantu bat, txokoan luze jokatuta 8 bat, Enrique. Bai, egin berantu ero, tominete morun eta Egiguren. Bizi, finala ordenetan ondo ikusi genuen Aristegi oso ondo, eta gaur ere bai. Hor da sake egiteko gertu, Nafarra, eskerrez, Egiguren ondo, ea zer egiten duen Aristegi, txokoan luze, pilotaka da ona da, aurkaria behartuz, botera jarriko da, bikain horre Egiguren, botera luze Aristegi, ea Egiguren zer egiten duen, txokoan luze, aire sartuko da Aristegi entregatu egin du, ea Egiguren entzat zer, txokoan etejada egin du, Aristegik eraman, bipareta efektuarekin ona da, iritsi da, baina ezin jaso, berriz ere, perfecto egin behar izan du, jokaldia. Egigurenek bere bigarren tantoa eskuratzeko 2-8. Enrique? Bai, tanto ona, Tanto ona jokatu du, Horrako batzuk itetunak arranko leketa, berri itetun tanto batzuk eta ikusten partidu polit bat. Eta ze ondo, menperatzen duen, jokalde hori bipareta efektuarekin. Eskumiaz. Final laurdenetan ere, zenbat min egin zuen, da Kortasarren kontra okerrezpanago. Kortasar da Ituarte. Bai. Bueno, hortxe da. 2-8. Bueno. Egigurenek ere nahi du. Eta hori garrantzitsua da. Bai. Da, jokatzera etorri da. Hori da. Iker, sake egiteko gertu. Eskerrez, sakea motza da, baina hor esker paretetik hilda atera da pilota, 3-8, hor eskua sartuko aukerarik ere ez du izan hori izan da, Aristegi. Tanto izan da. Bueno, sakez egiten duen lehen tantoa, kasu honetan Iker Egigurenek. Hor da, Azpeitierra. Sake bat egiteko gertu horrengoan luzeagoa. Aristegik ezin, hau ere ezin, bitanto errenkadan 4-8. 4-8. Bai, Aristegi bere aixi aldeta dabilen nien oso bizia, bestaldera irteako nire, asko imoruen. Goro, ikusiko dugu, 3 tanto errenkadan Egigurenek 4-8. Hor da, Iker. Partidan sartzeko aleinean. Sakea motza, eskerrez ondo Aristegi, orain pilotaren bila Egiguren. Indarrean, ireki, jaso Aristegik, botera jarriko da Egiguren. Txokoan luze, eskerrez jaso Aristegi, pilotaren bila Egiguren. Horre, indarrean bolea ondo moldatu da, Aristegi defentsan eusten ari da orain Zabaletik Aristegi dominatzera pasatzeko aukera dauka, txokoan entregatu egin du Egigurenek,
deja da egin du txokoan Aristegik, ondo Egiguren, Aristegik entregatu, Egigurenek nahi duen egiteko aukera, ireki egin du, behartu egin du Aristegi, orain bolea jarriko da txokoan, Aristegik jaso, txokoan, eharra Iker Egigurenen tanto azkenerako, eskerrez txokoan hilda, utzi du bosgarren egiteko, baina ze ondo jokatu duen tantu honetan, nola mugitu duen aurkaria, eta azkenean txapaineko bikain bati esker, 5 eta 8koa, bosgarren tantoa lortu du Azpeitiarra. Bai, lehenengo injau zabalera planti ina ingainau. Da gero justo txapain, alan da guzti behize heldu ina, Bai, bere burua lurra botata, ez du aparte izan, pilota hori jasotzea Aristegi, baina ze ondo jokatu duen, Iker Egigurenek tanto hau. Bai, oin partidu konetan tantu dutan beste itxura bat. Bai, esan dugu. Markaioan atzetik nabarmen joan arren jokatzeko zegoela, eta ikusten ari gara jokatzeko dagoela. Bai. 5 eta 8, lau tanto, segidan egin ditu. Iker Egigurenek. Honek ere finala jokatu gura du, ilanen 31an. Horda Egiguren, zake egin du, eskerrez Aristegi, gora. 6 eta 8, 3. tantoa zakez, Enrique. Bai. Eta... Saketi bakarrik izta izaten, gero ekarti horre bizek sumartu bida, Bueno, orain joko eten duena Aristegi izan da. Aizaren norabide apur bat aldatu egin da, Enrique. Bai, aizi, norabide aldatu egin. 5 eta 8ko partziala, lortu du Iker Egigurenek. Eta hortxe, ari dira bi pilotariak, euren botileroen aginduak jasotzen. Eta nik eskertzen dut, horrelako pilotari gazteak, botileroekin egotea eta euren aginduak edo laguntza jasotzea. Bai, jabarrez botileru izima da pelotari txendako bat egingo kasu. Takina. Bueno, hortxe, agindua jaso eta jaso, 6 eta 8. Bai, sartu da partiduen. Bai. Eta ondo jokatuta, ez dira izan aurkarien oparia, baizik eta bera meritu izan da. 6 eta 8 Egiguren beste sake bat egiteko gertu, bitantora gerturatu da. 8 eta 1 aurreratu da Aristegi, baina 5 tantu errenkadan Azpeitiarrak 6 eta 8. Eta beste bat ere bai, laugarrena sakez, 7 eta 8. Goin korredori balegoz alde dirua. Orain auskalo. Orain bat baino gehiago urduri harriko litzateke. Baina afizionatu mailan ez dago korredorerik. 7 eta 8. Enrique. Bai, beste partidu bat ikusten da. Lehenengo tantutan bino. Bai. Atzera saki hartzen da ningu abizan bat Aristegik, baina, bueno. Baina horretarako lehenengo, sakia berreskuratu behar, Hor da, Egiguren pilotaren bila nahi duen egiteko aukera, zeharra, eskergantxoa kantxaen erditik, bizia ondo neurtua, bigarren berdinketa, Zaldibarren Olazar txapelketan, Kaiolako bigarren final erdian, Egigurenek 8, Aristegik 8. Bai, hemen datoz. Bai. Goitik bera aldatu da neurketa. Egigurenek bere pilota hartu duenean eta sakearen jabe egin denean, 4 egin ditulako sakez, baitaren batean, 7 eta 8ko partela lortu du eta neurketa berdindu du. 8. Hor da Egiguren. Txokoan luze, pilotaren bila doa, eskerrez ireki, bildu Aristegik, boleaz orain txokoan Egigurenek, Aristegi defentsan, eharra pilotaka da, pasatakoa eraman egindu Aristegi, bipareta efektuarekin, iritsi eginda Aristegi, benetan hanka bikainak erakutziz, biak ala biak, tanto bikaina jokatzen ari dira, bata erasoan bestea defentsan, hor da, Egiguren lautik, pilota eskerrez, kantxaren erditik indarrean Aristegi, orain lanak Egigurenek, Aristegi nahi duen egiteko aukera, eskerrez deja da egindu, bipareta bere burua lurrera botata Egigurenek, eta gero zabaletik ezin eraman
Aristegik 9-8. Bai, tantu gogorrain, eta azkenien begatu da, alduin ja, bai, gorputzai buelta egin ezin peloti barrure sartzeko. Ze, klar, joda honien zabalera begir onda, da, klar, zabalera begir eta barrure joti ez da erreza. Bai, ez zelago palizia hartuta. Bai, hortxe, apur bate hartu du. Kantxako laguna ere, behar den moduan garbitu behar hori, zerdi patxetan dagoelako Aristegi, 9-8. Eta tantua ondo jokatutako izan da, bien partetik, Da gogorra. Gogorra. Da zelako ainik Aristegin Aristegik, holako askoiten badu horpe zatu bi pagoko dau da. Bai, hankak ikaragarria ditu, Bai. Da ondo gertuta. Bai, ondo prestatuta etorri da. Zaldi barrera. 9-8. Egiguren ere bai, 8 partzela lortu duta. Hor da, sake egiteko gertu. Pilota luze, kasu honetan Egurenek, ezin eraman, 5. sakez. Ez txako eskun sartu, ez da eskuaz ondo jo, eta urten itzen eskutik, eskerrek orma eta ormi ikendutzen jara dana. 9-8 partzelaren ostean, 10-8 aurreratu da Egiguren. Era bat aldatu da, goitik bera aldatu da neurketa. Enrique. Lehendik ere parekatu dago, baina... Ondino partidu luzi dago, Ba. Baten batik gasolina meitxu harta. Ez dago pronostiko argirik hemen, Ez dago hemen. Hor da, sakerako Egiguren. Sake hona da, eskerrez bikain oraingoan Aristegi, Egigurenek nahi duen egiteko aukera, txokoan luze jokatu du, esker Sotamanoz Aristegi, botera orain Egiguren, erasora Aristegi, indarrean, dominatzera pasatu guran, botera Aristegi, Egigurenek eskuinez, pilota bildu, eskuinez Aristegi, eskerrez luze txokoan bikain Egigurenek hor 3. kuadroan, eskerrez sartu behar izan du Aristegi, baina oso behartuta pilotaka bikaina izan da, bizilotakoa zuzena luze jokatutakoa, 11-8. Ba, ize, buena injau, eta buena inbalau tanto zan, ara ailegetik Egiguren ezauen. Pare bat tantutan, ia pasatutako pilotak kasunetan ez du eraman, baina aurreko baten eraman egin du, eta Aristegik edozein posturatan pilota eramateko gaitasuna dauka, jasotzeko gaitasuna dauka. Baina Egiguren oso ondo jokatzen ari da orain, oso ondo. Bai, 10-8 partzela lortu du Azpeitiarrak. Eta 3 tantuko errenta dauka. 8 eta batekotik 11-8 pasatu gara. Hortxe da, sakea egiteko gertu, Iker Egiguren, eskuinez hartuko da Aristegi. Pilotaren bila Egiguren, esker gantxoa indarrean, ireki egin du, bildu Aristegi. Egigurenek eskerrez txokoan luze efektuarekin. Bai, karagarri ematen dio, botera jarriko da Egiguren, barruan da. Hor txarto neurtu du, jaso egin du Egigurenek, Aristegik luze jokatu, zain zegoen Egiguren, jaso egin du Aristegi, nahi duen egiteko aukera, 2. kuadroan eskerrez. Pilota indarrean erabili du, ondo eramandu Egigurenek, horreztu ezer egin Aristegik, aukera ona zuen, baina ez du aprobetxatu, eta gero, 3:30 horre... Kantzauta, Egiguren, bize kantzauta, baina... Bai, ez du baliatu, berez horre zerbait gehiago egiteko aukera zuen, baina ez du asmatu, pilota lurrera, 9-11 eta saskira zuzenean Aristegi, honek ere arnaz hartu du, 10-8 partzela sartu dio Egigurenek. Alde batera behi otetik, bestaldea behi jarri. Bai, 9-11. Eta hortxe, gustoko pilota aukeratzen Aristegi, zer komenizaio Aristegiri, Enrique? Zu botillero bazinan, pelota bizizia. Bai, pelota rapidu eta zego duen eta horre danok aprobetxetakua. Velozidadia aprobetxetakua. Garrotea dauka, ezta? Eta garrotea aprobetxatzeko. Pelota bizia, beti hobe. Bizitxu eta binjago, eta toke gehiagakula zalik. Ikusiko dugu, baliatzen duen ala ez. 9-11. Egiguren irabazten, Aristegi galtzen. Hor da Lekarauzko mutil gaztea. Sakea egin, eskuinez hartuko da Egiguren.
Bostetik, Eskuinez, Aristegi, luzegi, eman dio galanta, baina ez du neurtu. Luzegi. Oparitxoa, kasu honetan Aristegik Egigureni. Horre behartzera joan da, aurkaria behartzera ematera joan da, baina ez du neurtu eta ies egin dio pilotak. Bueno, 12 eta 9. Zelan aldatzen den partidu. Bai. Aitaren batean gainera, Partidu baten partidu bi, ikusi. Eta kaso hirugarren batera ikusiko dugu, Mendik eta 22 Euskalo. Bai. Eskerrez errestoan ondo Aristegi. Bostetik Egiguren, txokoan luze, pelotaka da ona. Eskuinez Aristegi, Egiguren botera berriz ere txokoan behartuz, eskerparetean behartuz, orain bai, dominatzera pasatu aukera duka. Deja da egin du, bikaina, txokoan efektuarekin hau ere. Ze ondo menperatzen dituen efektuak Egigurenek, bai eskuinarekin da baita eskerrarekin ere, orain ere txokoan, baina efektuarekin eta... Da joko luzi ondo domina da Beonepe Egigurenek, Bai. Aristegi Beonepe joko luzi ondo iten dut. Bai, akaso biziago Aristegik erabiltzen du pilota, baina honek ondo... Manejo gehiago. Bai. 13 eta 9, Enrique, lautantuko errenta. Bai. Egigurenek eta orain erosoago ikusten dugu, bera? Erosoago, bera. Bere alde guztien da partidua. Bai. Batxeen hartzen bi pilotariak. Lautantuko errenta orain arte izan duen handiena Egigurenek eta guk, errepasoarekin jarraituko dugu. Esaten ari ginen, datoren astean, Olatz Arrizabalaga eta Leire garai nor baino nor gehiago Kaiolan, eta ondoren Mata eta Irurita, De La Fuente eta Aldaberen kontra. Mata eta Irurita duela bi urteko irabazleak dira. Eta abenduaren 22an, Amaia Aldai, eta oraindik ez dakigu, Salsamendi jokatzeko moduan egongo den ala ez? Ez, segurua. Seguruenik ez? Lesiono eta ez da egongo jokatzeko modua. Beraz, beste bat etorri beharko da. Bai, beste bat apoko. Eta gero, Murua Eskuza, urtarrian Asperekin debuta egingo duen pilotaria, eta Igoa Ugarte Mendia, nor baino nor gehiago. Bai, partidu gogorra. Edarrak. Ondo urte eta behintzet. Seguru baietz. Itxenetik ona dira. Hori da. Bueno, hortxe da, sakia egiteko gertu. Egiguren, 13 eta 9 irabazten. Ondo jokatzen gainera. Horre bote eskaxa mandio pilotak. Hala ere moldatu da, txokoan luze Egigurenek, horre pilotaren bila, baina oker joan da Aristegi, gero Egigurenek berak ere ez du baliatu, Aristegik txokoan luze, orain Zabalera ireki, bere burua lurra bota da bikain Egiguren, txokoan luze Aristegik, azkenerako Aristegi lortu den tantoa, hor momentu batean aldrabestu eginda, baina gerora Zabalera bikaina Aristegik nola eraman duen Egigurenek oso pilota gaitza eta azken pilotaka da txokoan luze Aristegik 10 eta 13. 10 eta 13. Tantu gogorrein join be, Antxe Egigurenek pelota bat ez dago aprobetxeu lehenengo pelota zutan, da gero hartu dago mandu datzera zerak, Aristegik eta hortxe. Txokoan luze jokatu du Egigurenek, gero Zabalera Aristegik, bere burua lurrea bota eta jaso Egigurenek, eta azkenean eskuin sotamanoz txokoan luze, Aristegik 10 eta 13. Oiar Aristegi. Sakera, eskerrez hartuko da Egiguren. Airez Aristegi indarrean, ireki, eskuinez Egiguren. Aurkaria behartuz, botera orain Egiguren, lautardian, indarrean. Eskerrez Aristegi. Joko klasiko ikin. Bai, orain biak botera jokatzen. Lehenako tipo da. Orain aurrera egin du Egigurenek, txokoan goxo-goxo utzi du, iritsi egin da Aristegi, Egigurenek pilota atzeratu guran, ez du behar de moduan arrotu, Aristegik eraman, baina Egigurentzat aukera ona, bipareta eskerrarekin, iritsi egin da Aristegi, txokoan luze jokatu du, biak ala biak nekatuta, eta azkenean ezin eraman Egigurenek, biak nekanek ikusten ditut, lehertzeko zorian, bueno, bazken tantoa gorri 11 eta 13. Partidu luzein bizake. Bai. Onai, partidu luzein bizake. Baten apurtzen espada eta jepsi. Bai. Horren, oraingoan ere nekatuta ikusi ditugu. Bata zein bestea,
Pentsa, nola datorren orain Aristegi, bere burua... denpora emanez, eta Peio Etxeberria profesional eta egiten duen moduan. Astiro, etorri... Pauso txikian, Arnazari buelta emateko alegin horretan. Bueno, 11-13. Ja, zer egiten duen Oiar Aristegi kasu honetan. Hor da, Aristegi, Eskuinez... Zaki, Bai, 12-13, sakez, ustut lehena, zuzenean, lortzen duena. Oker espanago, Zake ona, azpitik eta zeit erdizen eskuzatzeko zazoien jauzi da norman bera. Bueno, pentsa, bana onda markaioa. Gero, sortze eta bat aurreratu da Aristegi. Gero 10 eta utxeko partziala egin du Egiurenek, eta azkenerako 13 eta 9 lautantuko errente izan du. Eta orain, tantu bakar batera, gerturatu da Aristegi, 12 eta 13. Hor da Aristegi, Eskuinez, ez txapara, nik izan behar duen jaso inberzula, baina ez. Beste tantu bat zakez, 13 hori nekaren ondorioa da, Enrique. Bizepe nekatik ondoa, bat apesta euskatzen zen deskantzu, behin bai. Orain bai. Bueno, 13, bana sortzina eta 13, Enrique. Eta ez dakigu, zer etorriko den. Hemendik aurrera. Onduen aguntetan da benak irabaziko du. Bai, hori da. Bueno, ez dakiguna da, bietako zein izango den, Egiuren oraintxe, zeri da. Bueno, ez da horren nekatuta egongo. Negatute pixo duz, Bai. Topera, eta partidu... Dena ematen. Bueno, erdizez, horta zeitantu ditu eta, bai... Tante duen erdizen hori jokazik. Hori da. Oin hemendik aurrera izilek batak... Gehiago notatzea, nekea. Ez, beste 12 bat tantuaz partidu amitzia. Gero beste 13. Bon, ikusiko du. Torri naiz nik gaur, bueltan etxera txuletaregi joateko asmoarekin, baina ez zaite egokitu, Harrike, burrengo astean izan beharko da. Honi nago, suerteleke. Ondean, Jokatzen da nahi urtetet. Hori da. Bueno, aleina jarraituko du. Jokatzen segiduz gero, hori da. Baten urten dut. Beino urten dugu. Txuletarekin egiten dugu ametxeta. Bueno, 13, markaiuan. Parekotasuna nagusi. Hor da. Aristegi, zake egiteko gertu. Eskerrez, Egiuren, errestuan, bipareta efektuarekin Aristegi, iritsi egingo da Egiuren, eta gaizto jarri gainera, eskerrez Aristegi pilota arrotu, botera jarriko da Egiuren, ez du horra aprobetxatu, orain txokoan efektuarekin luze, eskerrez Aristegi pilota ireki, eskuin sotamanoz Egiuren, txokoan luze eraberean Aristegik, beste tantu gor bat ari gara ikusten, eskerrez txokoan luze, pilotak da hona Aristegik, eraman Egiurenek, Aristegik 3 erdian, txokoan luze aurkaria behartuz, honek txokoan efektuarekin utzi du, beste dejada bat kasu honetan Aristegik efektuarekin, ez teritxe Egiuren, berriz ere, Nafarra aurretik, aspaldiko partez, 14 eta 13. Bueno, orain botera ari dira, gehiago jokatzen. Lehenako joku egiten da, joko klasiko egiten da. Hortxe efektuarekin dejada txokoan, dejada ona izan da, bere burua lurrera botadu bai, Egiurenek, baina ez da nahikoa izan pilota jasotzeko, eta 14 eta 13 aurretik Aristegi. Nekatuta ikusten zaila biei, Nekatuta, pasa latza hartzen ari dira gaurkoan. Dena ematen da, hemen asko dago jokoan, eta bai. Borrakarako gertu, bai Oiar Aristegi eta baita Iker Egiuren ere. Hor da Nafarra, zake egiteko gertu, 14 eta 13 aurreratu da. Eskerrez Egiuren, pilotaren bila Aristegi, esker gantxoa bizia, ondo bildu du Egiurenek, botera jarriko da Aristegi, txokoan luze Egiuren lauan, eskerrez indarrean ona da, entregatu egin du Aristegi, zer egiten duen Egiurenek, txokoan luze ez du asmatu, orain lanak zabaletik, kontrakantxara, horre behartuta, eskuinka da, frontizean bai, baina botea
Kontragantxan egin du pilotak 15-13. Zabalera behir onda eta korputzei bulte ondizu, monpizak korpeloti bardu sartzeko. Baina hainegetan kanpora behir onda bera. Oso behartuta iritsi da. Oso behartuta. Etzen erreza. Izan du aurrez aukeraren bat, baina ez du baliatu eta gerora ordaindu egin du. 15-13. Beste takadaka doa, Enrique, 6 eta utxeko takada orain egin du gorriak, Aristegik. Gatzea, saki hartzen da, inbesti, bera haintzen azten da nilik, beste takada bat behia. Ero kantzute gatu, hori esilek izan aurrera duin. Ez da jakitzerik ez, baina orain arte takadaka joan da, bakoitzak bere pilotarekin eta zagiarekin asmatu egin duta. Hor da, sakean Aristegi eskerrez Eguren, luze Aristegik, indarrean Egiguren, pilotak da hona da, bostetik Aristegi, aurrera egindu Egigurenek, esker gantxoa, ireki, zain zegoen Aristegi, eskuin sotaman osorain txokoan Egigurenek luze, bote lasterrean Egiguren, Aristegi nahi duen egiteko aukera, zabalean indarrean, bikain, partida zieran egindu, antzeko jokal dibat, alegia katxaen erditik, pilota eskuinez zabalean naite indarrean, eta horrengoen ere, bikain mugitu du 16-13, Enrique. Da oso tantu gogorren eta Eiguren ikusitzako hori pelotia tantu batzuk harin ezin baltze segiduko zan, bai hori ja izten azite duz, iztenez, alegu ezin ja azite duz jokun. Pentsa, bana egon da markaioa, gero 8-1 aurreratu da Aristegi. Ondoren sakea berreskuratu du Eigurenek eta 11-9 jarri da. Gero 13 eta 9 ere bai. Eta azken 7 tantoak 9tik 16ra Aristegi egin ditu. Beraz, gaurkoan behintzat, sakea jabe dena baliatzen ari da. Bueno, hori buruz-buru askotan pasatzen da, baina takadak. Peloti gina bino gehiago, sakeaz dominetan da, betantu eta behin dominetan aziz, gero bentak ondizio egiten du. Bueno, ez dauka pronostiko garbirik. Hirutantuko errenta dauka Aristegik, bueno, errenta polita da, zergaitik ez esan, baina hemen lanean jarraitu beharra dago. Oraindik ere asko geratzen zaiolako gaurko neurketari. Bueno, asko bata... Emozioari dagokionez, gero ikusi egin behar, baina... Bata jausten bada, digule... Bata hogeta bide badoi, 6 tantu eta 8 tantu asamituko da. Oin 13 badoi aurrera, beste tantu mordo bat india. Gorra doa. 36 minutu, baina benetan pilota bizi eta mugituta eta lehiatuta. Bono, ia ba. Sakerako Oier Aristegi. Eskuinez. Eigurenek eskerrez pilota atzean jarri du, aire sartuko da Aristegi, zabaletik Eiguren. Aristegi botera lauan, ez du pilota gada naio, Eigurenek dominatzera pasatzeko aukera dauka, eta hortxe eskerrez pilota atzean jarri du, laugarren kuadroan, makurtu egin behar izan da eskerrez hartuko Aristegi. Ez du behar den moduan jo pilota, lurrera joan zaio, lurrera erori zaio, 14 eta 16. Baina berra, beste takaratxo bat egin da, behar zuen, Eigurenek zerbait, Bueno, guk hori gure, eurek. Eurek, bakoitzak berea. Bakoitzak berea. Bai. Genti humoreko ero zerindo. Gustora. Bai. Bueno. Bai, eta oso partida politari gara ikusten bigarrena, Oso, lehiatu bat, ondo jokatu bat, eta bakoitza bere armak baliatuz, ikuskizun edarra eskaintzen. Iker Egiguren sakia egiteko gertu 14 eta 16 ari da galtzen Azpeitiarra. Hor da. Sake egin du, Zeiti gora, kentzera joan da Aristegi, goiko koltsoira zuzenean, 15 eta 16. Ez da sake, erreza izen, Ondo sartu zaio eskuan, Eskuan ondo sartu zaio eta emun hitza eta gora. Bueno, garriz edo, 6. tantoa, oker espanago Egigurenek, sakez. Aristegik? Aristegik ditu 2.
Etik, saketik, aristegi bezakau egin beste egin dugu, erreztau egiruneko beto. Hor da Bagiuren, sake egiteko gertu, sake luzea da, ezkerrez Aristegi pilotaren bila Bagiuren, erasora pasatzeko aukera, indarrean ireki, bildu Aristegik, ezker gantxoa, oraingoan ez du ezer egin Bagiurenek, eskuin sotamanoz bai, pilotak da atzean jarri eta Aristegi behartu, ezkerraz, bikaine Bagiuren, eraman Aristegi, txokoan deja da Bagiurenek, oraingoa ezin bikaina, Iker Bagiurenek jokatu duene, tantoa erasora joan da, tantoaren hasieratik behartu egin du Aristegi defentsa bikaina daukala erakutsi du, hanka bikainak dituela, baina azkenerako ezin eraman, pentsa orain azken pilotaka ikusten ari gara, txokoan deja da egin du, baina aurrez oso behartuta Aristegi, amazeina, Enrique. Egirunek apuntute tanto nahin jo, Aristegi oso tanto na jokadute. Defentsan bikain. Batzeneko pelotiena izia hildu. Bai. Banda, sortzina, amairuna eta amazeina, orain arte neurketa. Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu. Iker Bagiuren. Sakea luze, Aristegik ezkerrez eraman, Bagiuren pilotaren bila hirugarren kuadroan kantxaren erdian, ezker gantxoa, orain moztu egin du. Aristegik eta dominatzera pasatzeko aukera dauka, ezker gantxoa bizi, iritsi da bai Bagiuren eta bizi zetorren pilota ezin gozatu, 17. tantoa lortu du Aristegik. Ez du partidua. Bai, pronostiko argirik ez duena. Orain ere, bizi mugitu du pilota Aristegik eta iritsi da bai Bagiuren, baina indarra handiarekin etorri zaio pilota eta ezin kontrolatu. 17 eta 16. Aristegi berriz ere aurretik. Lekarozko mutil gaztea. Hor da, sake egiteko gertu Aristegi, pilota luze jokatu du. Ondo errestoan Bagiuren, laugarren kuadroan luze Aristegi, ezkerrez Bagiuren pilotaren bila Aristegi, ezker gantxoa zabaletik, Bagiurenek moztu eta gaizto jarri. Ezkerrez bikain atzeratu Aristegik, baita Bagiurenek ere. Aristegi pilota rotu, lauan boleaz Bagiuren, Aristegi botera lauterdian, moztu egin du bizi, bikaina. Sekulako abiadura eman dio. Kasu honetan pilotadi Aristegi bikain moztu du. Moztute gaztau, Gaztau egin du, gaztau. Jota bertan garatu pelotia. 18 eta 16. 18 eta 16. Bueno, bitantuko errenta Aristegirentzat, ez da erabakigarria, baina neurketan nola doan ikusita garrantzitsua. Bai, garrantzitsua, hemen tantu gazko pizitan duen. Zeran, jota gutxi bera, jota gaztau da ben. Bai. Ba hortxe, sakerako Aristegi, Oier, 18 eta 16, ari da irabazten. Nafarra, ezkerrez hartuko da errestoan Bagiuren, erresto hona da, lauterditik Aristegi indarrean, Bagiuren pilotaren bila, ezker sotamanoz pilota txokoan luze jokatu gura izan du, orain bai, aprobetxatu nahi du botera jotako pilota, eskuinez Aristegi txokoan luze, ezkerrez ireki edo nahi bai bentsat Bagiuren, baina eskura etorri zaio Aristegiri eta honek eskuin sotamanoz bipareta egin du, Ormabiko horretara abiatu ere ez da egin Bagiuren, negatuta dagoen seinale, 19 eta 16. Ba, gustora jo, hanka gelditzen jota zelako sotamanu, Parera etorri zaio eta eman egin dio ez. Ormabizepe gustora, Bai, hortxe errepikapena. Ez, Lehenengo txokoan luze. Urrungu. Bai, ezkerrez irekitzen alegin du da Bagiuren, ez du behar den moduan ireki, eta parera etorri zaio Aristegiri eta honek pipareta indartzua, Ormabiko indartzua, 19 tantoa lortzeko, 19 eta 16. Bueno, hortxe da, Oier Aristegi. Zubizarreta, aurkari bila finalean, eta bi lagun hauek, txartel horren bila, bipareta efektuarekin Bagiurenek, erantzuna
Aristegik eta azkenean Nafarrentzat tantoa 30 Enrique. Egin intentzio hona auki dut, Ormabitxo jotxu, bai, ez du zabaldu frontoin erdizen gatu da peloti eta gero bestiek eukeria Ormabitxo jotoko bia. Bai, eta baita aprobetxatu ere. Aprobetxatzen ari da, aprobetxatzen. Azken tanto betan Aristegi baizaten ari den aukera. 36, oraindik ere, ez dago ezer erabakita, bi pilotariak nekatuta, baina egia daia azken txampan dagoela neurketa, 53 minutu, lehian hasi direnetik bi pilotari gazte hauek, eta momentuz gorria nagusi 36 Aristegi. Baina partida hona jokatzen ari dira, biak ala biak. Hor da Aristegi, ez, barruan da. Jaso egin du Egigurenek, lauan Aristegi indarrean, Egiguren pilota atzeratu guran, bostetik, Aristegi, Egiguren, pilota irekiz, Aristegik bildu, Egigurenek luze txokoan orain, Aristegi sartuko da, kantxaren erdian utzi du, Egigurenek eskuinez pilota atzeratu guran, ez du behar den moduan gozatu, orain bipareta efektuarekin igerri indio eta gaizto jarri, ondo Egiguren defentsan, Aristegi lauan, eskerrez bipareta, tantu gorra hau ere, Zabaletik bipareta egiten alegindu da Ikerre Egiguren kale edo bale, kasu honetan kale izan da, 21-16. Bai, Ormabik guiten hasi, bai, Ormabataz gelitu data. Hori da, bigarrenera ez da iritsi. Bigarrenera ez da iritsi. Ez. Eritsi balitza, biharleko gomotza zen besti. Baina nekatuta, bi pilotarian nekatuta, oso nekatuta. Partidu gogorra ari dira jokatzen. Biak ala biak, partidu oso gogorra ari dira jokatzen. Aristegi eskerreko eskumako hankatik, ez da, errenka. Bai, zerbait badu. Bierturan batero. Trabaren bat baduka. Baina ez du amore emango, Bueno, bazken sake egiteko gertu. Oier Aristegi, txalo hauek beretza dira. Errestuan Iker Egiguren. Aristegiren sakea, eskerrez hartuko da Egiguren. Boleaz Aristegi, txokoan luze. Ematera joan da Egiguren. Ez du asmatu eta azkenerako garaipena Oier Aristegik 22-16. Menderatu du kasunetan Iker Egiguren, horren bestez Lekaruzko gaztea jokatuko du finala, Beñat Zubizarretaren kontra, Bana, Sortzina, Mairuna eta Maseina egonda neurketa, takadaka joan den neurketa Enrique, baina azken zeitantoak errenkadan Aristegik egin ditut, azkenerako 22-16 lortu du garaipena. Bai, merezi dut, asko injertzua erako gogorrago amaitu du partidua, pelota asko inabe, bizek kantzaute, partiduko oso gogorra joka dute. Nari pentote, zederako, finaleako partidu gogorra garatzen dana, ze Aristegik deko joko bat, da Zubizar eta beste bat. Da joko oso desberdine, batak klasiku dugu eta partidu tanto luzi egiten damena, eta bestiek bolea eta harina meitzen damena, eta berzela urta. Nik partidu politu urtelekela ustot. Oier Aristegi, Gabon eta zoriona. Eskerrik asko. Majo sufrituta, baina finalerako txartela lortu duzu. Bai, sufritu dugu, haunitz, ez da indik almenos, bera ez da git, eta bai, konten. Ondo hasi zara, markaioan abantaia polita hartu duzu, baina gerora, Egigurenek ere bere lana ondo egin du, eta esan daiteke, takadaka joan den partida izan dela, ez? Sakearen jabezenak baliatu egin du hori. Bai, zaila da hemen fronton honetan sakera ematea, eta gero berai ez hau ez ustea, rematerako, eta hortaz nik uste batez ere takadaka dela. Oso jokamolde ezberdinak dituzue, zuke, bizi jokatzen duzu pilota, Egigurenek beste erabatean jokatzen du, baina biok ala biok partida ona jokatu duzu. Bai, gaur naiz komodo sentitu, ez zaiten pilota ateratzen, eta ez da nekatuta ditzen, eta gero berak ere gauzak zaildu ditentu, ezkerra da, eta beti ere zailago da, diferente da ezkerren kontra, efektua eta bai. 28 garaipen eskuratuta, finalerako txartela lortu duzu, Olazarre txapelketan hori gauza handia da.
Bai, konten. Bai, lauterria jokatu, finala jokatu, eta, bueno, a ber, finala zer muzio baten da. Baina Zubizarreta izango da zure aurkaria, kasu honetan, ez dakit, zetra sartzen dizun final horri. Zaila, oso pelotaria da, eta tantoa errez amaitzen du, aparte gero ere, defensa hona du, eta a ber. Ja zer gertatzen den hilaren 31an, Oier Raiztegi zorionak eta gozatu. Eskerrik asko. Bueno, hauetxek, gaurko bigarren finalistaren iritzia, benetan gustora, majo sufrituta, garaipen eskuratu duelako eta bera izango delako, Aristegi izango delako, hilaren 31an finala, Beñat Zubizarretaren kontra jokatuko duena. Beste jardunaldi bat ere joan zaigu Enrique, torri gureana. Enrique, gaurkoan Kaiolako partidak ikusi ditugu, eta lehenengoa, nahi baino azkarrago joan da, bigarrenean gehiago gozatu dugu, eta finalean Beñat Zubizarreta eta Oier Aristegi egongo dira. Bai, nipen partidu hor joko oso desberdinedeke, bata klasiko jogatzen dago Aristegik, da Zubizarreta dana hid eta dana joko oine jesateakon joko modernu, eta horraz desberdintxasun horraz partidu eta kadaka jutuko dala pedento, partidu gogorre urtengo dala usteot. Hori urtezarreunean jakingo dugu, norke janzten duen txapela, urrengo bi asteetan ere, ikuskizunik ez da faltako Olazar txapelketan, Zaldibarren, Binakako finalerdiak jokatuko dira, era berean, Kaiolan, kasu honetan emakumezkoek ere presentzia izango dute, lekutxoa izango dute, baina hori datorren astean, gaur 8 eta gaur 15 izango da. Gure partetik, besterik ez, gaur ere gozatu hartu dugu pilota afizionatu mailako pilotarekin eta horrelaxe jarraitzeko asmoa daukagu urtea bukatu bitartean. Beste barik, Gabon eta datorren astera arte. Gabon.